Bueno, nik uste Nextcloud reflexio orokorrago baten parte dela, ez? Esan nahi, udaletxe honetan, Errenteriko udaletxean duela ja denbora bat erabaki genuen apostu bat egin behar genuela subirautza teknologikoaren alde eta horrekin lotuta garapenak ere software librean izatea. Orduan zentzu hortan, orain bertan aigea data center sistema bat ezartzen, gure sistema guztia bertan alojatzeko, web orriak ere historikoki garatu ditugunean software librean izan dira, eta zentzu hontan ere orain behar bat bageneukan eta erabaki dugu Nextclouden egitea printzipioei erantzuten dielako, software librean delako eta gaitasuna daukagulako alojatzea gure sistemetan. Erabiltzen dugu Google Drivek ditun funtzionalitateak replikatzeko praktikamente esan eta azkenean Errenteri da Gipuzkoako 3. udaletxe handiena edo munizipio handiena, 40.000 biztanleko herri bat da eta udalak ere langile pila bat ditu, ez? Orduan oso ohitua gaude edo asko demandatzen dugu dokumentuak partekatzeari, dokumentu berdina atakatzeari leku ezberdinetatik eta nagusiki horretarako erabiltzen dugu alde batetik eta gero bestetik ere orainain komunak dien bideodeiak edo bideobilera horiek egiteko. Egiten badugu kontinuum bat dependentzia teknologiko egoera batetik, soberania teknologiko egoera batera galdetuko nuke, ez, instituziotako ordezkariei nun egon nahi duten, nun nahi duten beraien erakundeak egotea, ez. Duela gutxi ere OVH-ko servidoreak errezien eta hainbat enpresa eta hainbat erakundek kriston peajea ordaindu zuten, ez. Orduan galdera egin behar deguna hori da, osea gatibu izan nahi dugu beste batzuen tresnetaz edo guk nahi ditugu garatu gure tresnak eta abantaila nagusia dudarik gabe hori da, ez? Gu behala gure tresna eta gure datuen jabe. Eta hori ikuspegi instituzional municipal batetik niretzaia da inkluso faktore demokratiko bat badaukan zerbait. Ondo, polita, esan dut, eta erresa. Esan dut, ja ez da, iametzan partez akompainamentu bat daukagula, jendeak oso naturalki bizi du, ez? Azaldu zaie pixka bilera ezberdinetan zergatik goazen transitau egitea, beti hartzen da pixka eta aldaketei modu naturalean normalki bildurra diegu, baina azten zeanean ikusten Nextcloud nola den eta nola funtzionatzen duen, eta mundu guztiak ezagutzen du Google Drive, esatu, ostra, praktikamente ispilu bat bezala da, orduan oso erresa diegu transitatzen, eta justu orain egia pixkanaka migratzen sistema guztia.